Larrabetsura etorri geha. Azterketakin jarraituko dugu. Larrabetsuko herri ikastetxera. Osongi. Nire eskuinaldean, Maren. eta nire ezkerraldean, Araitz. osongi. Maren eta Araitz. Urduri zaudete? Bai. Pixka bat. Gogotxo azteko. Gogotxo hasteko, osongi, Maren. Bazurekin hasiko naiz. Ze ofizio du soldatzaileak? A. Burni zatiak elkarri itxatzi. B. Soldaduak aurkitu. Ta C. Eguzki energia neurtu. Ze eguzki energia neurtu. Seguro zaude? Bai. Bai? Bai. Ba, ez da horrela. Ez da horrela, Maren. Burni zatiak elkarri itxasten ditu. Zen esan. Bai. Soldatzaileak, bai. Hau Paraitz. Lehenengo galdera. Hau Paraitz, bez, Maren laguntzen ari da. Nire aitan anaia zer da niretzat? A. Koñatua. B. Osaba. C. Lengusua. B. Osaba. Zuk osaba asko dituzu? Bai. Izango dituzu. Hala izango te da, asmatu du. Bai, halaxe da, osaba, oso ongi. Bueno, etxean Maren baldituzue bombillak. Bombilla. Ni Bai. pillo bat. Bombilla, pila bat izango dira. Bai, bombilla behar da, argia ikusteko. Ba, hortik doa, galdera. Nor da bombillaren asmatzailea? A. Thomas Edison. Bai, badakit. Txoin, hiru aukera. B. Cristiano Ronaldo. Eta C. Felipe Phillips. A. San Tomas Edison. San Tomas, santu alda ba? Thomas Edison izango te da? A ber, ez que nire etitek dekos olako liburu eta jakintxu horretan eta erakutsi ez. Osongi, egunero zerbait ikasten da. Bai. Araitz, zure galdera. Zer neurtzen du Richter eskalak? A. Lurrikarak. B. Trumoien zarata. Edo C. Aberatsen dirua. A. Lurrikarak. A. Lurrikarak. Seguro zaude? Richter eskalak, bai? Bai! Osongi. Osongi. Ze instrumentu mota da turuta bat? A. Membranofonoa. B. Perkusioa. C. Teklatua. A. Perkusioa adibidez zer da ba? Nik joten dutena baterie. Bateria perkusio da. Eta teklatua ze izan daiteke? Teklatua ba holan piano bat. Piano bat. Hor membranofonoa da. Halaxe da, artista, oso ongi. Ze musika mota da kantu hau? Erne. Ze musika mota da? A. Tango. B. Harin-harin. C. Tekno. Zeteno. Araitzek esaten du tekno dela. Tekno izan daiteke igual agian. Hau zer izango te da? Tango! Ni gaur zuekin oso pozik nago. Oso pozik nago. Ez horregatik. Maren, Araitz, begira zer dudan zuentzat. Urrezko domina. Maren, Plastikozkoa. jarri zakor. Urrezkoa duk eta Herodes. Araitz, A ber, ni listo naz, hau ez da sari bakarra. Nik uste dut txalo batzuk ere merezi dituzuela, aprobatu duzuelako azterketa. Zenbat txalo merezi dituzuela? Bost txalo merezi dituzue, bai? Igual sortzi, Bostekin naustu nahiko dela. Bai, bost sortzi.